Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, hotzadari Euskal Herriarik gaur goizean izotz galantarekin esnatu dira hainbat bazter eta euritarako joera hartzen badu berriz ere zurituta ikusiko ditugu gure menditontorrak esaterako oraintxe Goibelate irankidak aipatu digun Soilubeko gaina harri txingorraren ondorioz. Hotza, beraz nagusi. Dudari gabe eta datozen egunetan ere iluntze gau eta goizalde hotzak izango ditugula dirudi, 0peko temperatura eta guzti. Baina Inigo, lasai, animo. 19 igande bakarrik geratzen dira uda iristeko. Egunik luzeenetan, eguzkipean, dator denboraren epaiketa. Enuela kalkulatu zenbat irauten zumudak, zer esan aiote zigun zeruak, milioi bat bosteun da berro. Julen, izan alduzuzuk inoiz arazorik interneteko erosketa edo antzekoren batekin? Egia esan ez, eta horrela jarritzea espero dute. Gaur internet seguruaren nazioarteko eguna da, InSafe sareak proposatu zuen eta Europar Batasunak babesa eman zion proposamen horri munduko 100 herrialdetan baino gehiagotan ospatzen da, eta helburua internet plataforma seguruago bat bihurtzearen aldeko kontzientziazioa sustatzea da. Beraz, inor ez dakit, inauteritarako jantziak edo erosteko intentzioarekin badabil edo, gomendio batzuk edo jarraitzea nik uste garrantzitsua dela eta kontzientzia ukitzea hor badirela arrisku batzuk. Interneteko erabiltzailerik zaurgarrienak diren haur eta nerabek egiten duten sarearen erabilera segurua sustatzeko eta eztabaidatzeko milioika pertsona mobilizatu ditu ekimen honek munduan zehar. Abantaila asko eskaintzen ditu sareak, baina gauza guztiekin gertatzen den moduan, zein arrisku dituen ezagutzea ere garrantzitsua da eta baita erabilera egokia ematea ere. Get a shower, please, status Inigo orain iritza galdera. Ondo moldatzea laiz Monopolian. Bueno, etxe bizitza eta hotelekin espekulazioan jardutea ez da inoiz nire indargunetako bat izan, baina ez egit. Lasai. Munduan izan da eta bada oraindik ere nahikoa bihozkabe. Gaur egun Monopoly bezala ezagutzen dugun mahai jolasak, 1903an Elizabeth Magik sortutako The Landlord's Game jokoan du jatorria. 1934an Charles Darrowek Monopoly izena jarri zion, Parker Brothers enpresaria aurkeztu zion eta dirutza jaso zuen trukean. Famatu egin zen, telebistan saio bat aurkezte eskaini zioten eta besteren artean Atlantic City kale bati bere izena jartzea ere proposatu eta egin zuen hori ere. Eta lehen aipatu dugun Magik gajoak $500 besterik ez zituen jaso. Ez dakit horri patriarkatuaren errua deitu edo kapitalismorena, baina tira, muga lausoa da, mugarik badago. Zen jausi zau, baina bildu nuen estuekin, tazkenean erori nintzen nahi. Magik sortu zuenetik edizio asko izan ditu jokoak, The Simpson telesailarena, Star Wars sagarena, Disneyko pertsonaiena edo enpresena. Azkeneko honetan jokalariak marka handien jabe egin daitezke, Coca-Cola, Paramount, Samsung, McDonald's eta abar.
Munduko Monopoly edizioa jokoa ere badago. Bertan, kreditu txartelekin munduko hiri nagusiak eros daitezke, hala nola, Barcelona, Montreal, Londres, Tokio, Paris, Sydney, Erroma edota Jerusalem. بالعزم وبالزحزام عاطي كم شهيد نقطة استفهام عهدنا شهداء ذوك مشاوم ساكين ورفدنا لبادا ونموتوا سنين. Eta 2005ean Monopoly Bilbo orkestu zuten, bertan hiri honetako kale eta geltokien izenak agertziaz gain, bertako dendak agertzen dira. La Salve garagardoak, Iruña kafea, La Ribera azoka, Arrese gozotegia edo Artea higiezinen agentzia esaterako. Guztira, 43 enpresa agertzen omen dira. Handik urte batzutara Monopoly Euskal edizioa argitaratu zuten, baina akats batzuk baditu. Esango nuke bai. Selva no giratuko naute lenguzu eta lagunen gutunez estali Aizeak gure Nazioarteko edo mundu egunekin batera, aldian behin egun arraro bezala izendatuta daudenak ere ospatzen dira. Eta gaur da hoietako bat. Lagun bati eskutitz bat idaztearen egun arraroa da gaur. Ez dakit, eskutitz gutxi bidaltzen direla esaten da. Akaso teknologiaren garapenaren isla izango da, baina egunari estigma hori jarrita, ez dakit, normala diruditzen zait eskutitzik bidali nahi ez izatea. Gutun bat eskuz idatzita bidaltzea, urruneko pertsonekin garai zaharrak berreskuratzea bezala da. Arrazoi ezberdinengatik, esan daitezke maitasun aitortza bat, izan zitekeen, bikote harreman bat apurtzea, aitortu ezinezko aitortza bat egitea, edo berri on bat ematea. Gainera eskuz idaztea ona da, garunarentzat eta memoriarentzat. Gogoan dut, umea ginela eskolan gutunak idazten genituela eta klasekidei bidaltzen genizkiela. Gela kanpoan zegoen postontzira botatzen genituen, eta gero, txandaka postari izaten ginen, alamoduzko txapela batekin eta gu baino handiagoa zen gutunez beteriko poltsa handi batekin. Herritxe egiten sormena nola garatzen den, Bai, noski. Baina ni komeriak izaten ziren, poltsak asko bisatzen zuen txapela ere burutik herriren joristen zitzaigun orduan, orain akaso buruan sartu ere ez, baina... Gizajoak. Negua heldu zen azkenez, eta antzerrek ube bat egin zuten zeruana. Dispensariotan antitristezi pildorak banatu zituzten. Gaurko egunez, 1888ko otsailaren 7an, Emile Zola idazle frantziarra epaitu zuten Jakuz artikulua idazteagatik. Frantziako presidenteari, zuzendutako gutun ireki ark, Dreyfus gisa ezaguna den auzia zuen abia puntu. Traizioa egitea faltsuki egotzita bizi arteko espetxe zigorra ezarri zioten Alsaziako militar judu bati. Idatzian epaiketa gizagabetzat jo zuen Zolak errugabea zena zigortu eta erruduna absolbitu zutelako. Beretzat injustiziaren erantzuleak zirenak Jakuz esaldiak seinalatu zituen. Artikulu honen ondorioz, urtebeteko kartzela zigorra ezarri zioten Zolari eta horregatik Londresen erbesteratu zen presondegia saiesteko. 1889an itzuli zen gobernuak barkatu ondoren, 1902an tximinia blokeatu baten erruz etxean itxota hiltzen. Ikerketaren arabera, halabeharrezko ezbeharra izan zen, baina Dreyfus aferaren ondorioz etxai ugari zituenez, hilketa ere etzen guztiz baztertu. Montmartreko hilerrian lurperatu zuten eta gero 1908an haren errautsak Parisko Panteira eraman zituzten. Gorputzaren ikuspegi moral eta estetiko berria izan zuen bezala, herriaren ikuspegi berria ere izan zuen Zolak. 19. mendean herriaren izatea gero eta serioago hartu izanarekin bateginik, jendetzaren eta herri higikundeen bizitasuna izadiko indarren bidez metafora bihurtu zuen. Ur lasterren eta itsasoaren mugimenduen irudiekin. Zolarentzat langile masen indarra guztiz ere berria zen gizartean eta eragin handikoa historiaren bilakaeran.
Testi rap per fare il figo coi miei fra, ma descrivo la realtà in modo oggettivo in isola. Da te non so nemmeno che aspettarmi, ti aspetto anche se tardi, ti aspetto anche se non voglio aspettarti, ti aspetto anche se parti e non ritorni più, che sono almeno 4 anni che aspetta tutto il mio crew. Aspettavano che uscissi dallo stato catatonico, aspettavano per la strada sotto casa dei cannoni, bro, aspettavano dicendo. Gaurko egunez, duela 58 urte, Ameriketako Estatu Batuek napalma erabili zuten lehen aldiz Vietnamen. Aurretik erabilia zuten arma hori puntualki, adibidez, Indotxinako gerran 1950ko abenduaren 22an. Vietnamgo gerran ordea, era sistematikoan erabili zuen Ameriketako Estatu Batuetako aire armadak lurraldea eta biztanleria zibila sarraskituz. 9 urteko Panty Kim Puk neskatoa napalmarekin erreta korrika ikus daiteken argazkia Amerikako Estatu Batuen krudelkeriaren simboloetako bat bilakatu zen eta munduari bira eman zion. Napalma gasolina bezalako petrolioaren gai eratorri ez eta nahastura loditzen duen aluminio gatza edo poliesterra bezalako bestelako gaiez osaturiko gel bihurturiko nahastura solito da. Izena azido nafteniko edo palmitikotik dator. Harvard Unibertsitatean prestatu zuten 1942an Louis Fisher eta bere laguntzaiek bombetan eta su jaurtigailuetan erabiltzen da. Gerrakutsuko efemeride hau beste batekin ere lotu genezake. Gaurko egunez, Amerikako Estatu Batuek Kubaren aurkako enbargoa ezarri zuten. Aurretik ere baziren hainbat neurri indarrean, baina Estatu Batuarrek asko gogortu zituzten. Hain zuzen ere, gerraren testuinguruan eriko gara berehala Juan Ignacio Artxuagarekin. Eta duela gutxi Madrid Fusion Kongresuan sukaldari berri honenaren saria jaso duten eta guk etxekotzat ditugun Javi Rivero eta Gorka Rico ere etorreko zaizkigu bisitan. Eta saioa borobiltzeko bihar hasiko den emakumea zientzian zikloaren ingurukoak ezagutuko ditugu ekimeneko koordinazio taldeko Itziar Otegi Felizekin. Ba, martxan jarri beharko dugu ba. Nahi dekenen inigo. Nik hotel hori erosiko diat Monopolian. Oso ondo. Otsaiak 7 ditu gaur eta asteartea da ongietorri guztioi eta baita gure atetik pasatzen ari den Juan Ignacio Artxuagari, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxe Orbegozo. Arratsaldeon. Ondo algea. Ondo. Ondo, ire bai. Bastante. Bueno. Juan Ignacio Artxuaga, arratsaldeon, ondo laiz? Arratsaldeon. Bastante, hainbesten. Arras estura hoendik. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 526 garrena du, otsaiak 7, arratsaldeak 4 eta 18, eta gu hemen 3 presta aurrera egiteko, gerora gehiago izango gara, eta gerora gehiago, eta gerora gutxiago. Tira, etorrela bueltaka arratsaldeko 6 helduko zaizkigu. Trust the movement, I negate the chaos, uplift the negative. I'll show up at the table again and again and again. I'll close my mouth and learn to listen. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh, oh. Whoa, whoa, oh. These times are poignant, the winds have shifted,
It's all we can do to stay uplifted. Pipelines through backyards, wolves howling out fronts. Yeah, I got my crew, but truth is... Arratsaldeon, dio Gorka Santestebanek, zer moduz gaur biak mano a mano monopolian bezala, nire gaurko maite duta da kontzertu baterako gogoa daukadala. 24ean, Tantxugeiras ikustera joango naiz, Andoaingo basterora. Ez da plantxarra? Ez da batere plantxarra. System brought down to its knees. Zina zure maite duta, Julen? Bueno, nire maite dutak trenekin dute. Nire gaurko maite dutak trenekin du. Zer ikusia, ez dakit trenak zuzenki edo trenen inguruko txapuzak edo ez dakit nola esan. Azken egunetan zabaldu da berri bat, nonbait hortxe Renfe eta Adif eta CAF eta ari zirela, Kantabria eta Asturias alderako tren berriak, aldiriko tren berriak egiten nonbait, eta ez dakit, batek besteari neurriak gaizki eman zizkiola, besteak ez zituela ondo ulertu eta azkenean trenak egin behar zituenak hasierako neurriak oker jaso zituela, kontua da, egin dituzten edo egiten ari ziren tren horiek ez direla tuneletan kabitzen. Kantabria aldeko tuneletan ez direla kabitzen. 2023an. A ber, Juan Ignacio hemen zuzenketa egin barrezkiu. Ea. Barkatu, Juan Ignacio. Hau ere burokraziari eskertu beharreko kontua da. Kontua ez da kabitz ez dienik. Kontua da burokrataren batek erabaki duela oendala zenbait urte gutxieneko tarteak bobedarekiko izan beharren X zentimetroko, Y zentimetroko izan behar du. Haundiago egin dute hori. Trenak sartzen dira. Kontua da distantzia trenak sartzen dira, baino reglamentazio berriak jarri dituen zeak ez ditu betetzen. Nik egia esan hori Julenen hitzetan ulertzen hori ulertzen ari nintzen, alegia. Trena ez kabitzeko ainako diferentzia askotxi dutzen zaidan, baina segurtasun margen batzuk egongo dira hor, eta horiek betetzen ez dituztela. Kontua azkenean behintzat, badirudi, 31 tren entregatu behar zituztela, eta entrega epe horiek guztiak, ez dakit orain ze aldaketa, edo tren txikiak egin beharko dituzten, edo neurri hori burokratikoki eztabaidatu beharko dute lehengora itzultzeko. Eta hori nun gertatu da, barkatu? Kantabria eta Asturias aldean, baina badirudi horren ondorioz, nolabait ere domino efektuak, Euskadi, Galizia, Murtzia eta Gaztela eta Leon ere ukitzen omen ditu, nik irakurri dudanaren arabera, beraz, 31 tren horiek gutxienez beste entrega epea beste 3 urte atzeratuko da, beraz, ondo. Ikusi ditugu egun hauetan Revilla eta onera bate asaldatuta, burua lepoak mozteko eskatu, ez dakit kasorik egingo zioten edo ez, baina horrengoz behintzat tren zarrekin jarritu beharko dute. Badakizu, ze uste dudan guztionekin, azkenean gaitzerdi. Gaitzerdi. Tartean Revilla balin badago eta badakigu Revillak eta Urkulluk oso harreman ona dutela, pandemia garean erakutsi ziguten, besarkada xelebre ukalondo tiarra haiekin, soluzioare gertu dute, esan edut, nordaki gehiago oraintxe Espainiar estatuan tren azpiegitura eraikuntzak suposatzen dituen gainkosteetaz, Urkulluk baino. Jaurlaritza baino gehiago inork ez daki. Beraz, tira, arazo bat izango dute, baina arazo horri soluzio emateko bidea non dagoen ere badakite. Eta gainera esango nuke, dagoeneko Urkulluk erantzun duela honen inguruan. Eta zer esan du? Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Urkulluren hitzabek edo zinegoretarako erabilgarriak badira. Hai ama, tira, beraz trenak ez dira kabitzen tuneletatik, osondo. Bueno, kabitu baina kabitu ez. Azken finean, kontua kontu, Juan Ignacio, ez padu balio. Ez du balio. Ez padu balio segurtasun neurri hori edo margen horiek betetzeko, alperrik. Ez du balio, baina, bueno, ni beti esaten dut, jende guztia tontoa dala pentsatzea, baino, hobe da, hain tontoa ez dala pentsatzea, ez da, eta bai zati gaineak kontatzeko moduak eta moduak daude, ez da, eta trenak eskabitzea tunelean, ez da honundik heldu, beste kontu hau, reglamentazio aldatu da, oin margenak gehiago behar du zeatekiko, eta baina ez du balio, en fin, alaren nahiko txapuza, batea bestea txapuza erra. Baina, tira, zesango dizuegu. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. 2017. Nola dituko dute elkarreriak eta Urkulluk? Euskeraz.
Euskeraz. Akaso? Ez, barik imaginatu rebila tonto naiten. Inigo, semos, ¿qué tal? Ondo, zaude estaz? Eta pixatola, ez? Bai, bizarka pandemikoa eta ze garaiak. Pensa in modo giusto si fa fottere da chi è più furbo, dove l'indifferenza si... Ba, maite dutak aipatzen ari garela, Juan Ignacio, ez dakizuk zure maite duta prest daukazun? Ez te prepat. Ai, ama, hau deo. Parkatu. Ez hola, etziok, Ote irea. Ba, pentsatu barraukete. PH fumiamo solo a Acapulco e quando passo con lo zitti dico pure il Cayenne Turbo. Guardo il paesaggio prima di rientrare su a Milano, il cielo e il mare che si amalgamano hermano, scrivo antico cielo d'alcamo come il poeta siciliano, Caridi sa quello che ho fatto anche se sto lontano. Non ho fatto l'università come Fabiano, ho fatto pratica nelle strade delle città, non racconto finte storie di criminalità perché aumentano il disagio e non la credibilità. Non ho fatto l'università come Fabiano, ho fatto pratica nelle strade delle città. Io non scrivo testi rap per fare il figo con i miei fra, ma descrivo la realtà in modo oggettivo in isola. Tira, ba, maiteutekin lotutako beste maiteutekin, inauterikin lotutako beste maiteuta botako dizuet. Ze aipatu ditut egun hauetan, ba, entxeguak eta azken ordukoak eta gauzak eta maite dute azken orduan proiektuekin bat egin eta oso ekarpen handiak eta pulagentuzkoak egiteko gai diren pertsona horiek eta guk aurten izan dugu azken orduko fitxaketa bat eta noski, jendeak beti baloratzen du, inauterietako plana egiterakoan, batez ere zuzeneko musika eta dantza eta horrelako kontuekin ari garen ontzat, balio erantzi artistiko hori. Baina, gure fitxaketan, bikotean batek balio erantzi artistiko zerbait eskainiko du, besteak berriz, soldatzen daki, mozten, erramintak erabiltzen, eta noski, gure holtza esenatoki hori ere txukundu behar da. Eta, horrelako dualitate hori ez, bikote bat hola, txap iristen da, bakoitzak bere alorrean eskaintzen du eskaini beharrekoa, eta balio erantzia da bikoitza. Eta, nik oraindik ez dut ikusi, haren lanak eman duen fruitua, baina jakin badakit, gure urteroko, inauteriritako zaldunita eguneko proposamena egiten dugun holtza mugikorra edo karroza delakoa, desente aldatuta dagoela eta horten musikarientzat espazio gehiago izango omen da bertan eta igual perkusionista extra behar diegu juren. Ez dakiri izango zuen inguruan. Eta mentxari gara entzuten haren lukin, baina nik entzutean nahi nuena beste bat zen, zezozketa badaukagu zuekin elkar banatzeko, eta honen berri eman behar dizuegu, datorren ostiralen izango baita, Sara Azurzaren disko berriaren, estreineko kontzertua, eta hemen berriro diska aurreko asteazkenean gurekin orkestu bazuen ere, zuzeneko emanaldia ostiralean iritsiko da, Imanol Arzabal aretora edo Lugaritz aretora, hortxe antiguoko auzoan Donostian izango da, arratsaldeko 7:00 eta guk sarrera bikoitza daukagu zuen artean zozkatzeko. Erantzun behar duzuen galdera, errexamarra dela esango nuke, baina esan beharra daukat orain arte oso ondo bideratuta ere etzabiltzatela. Galdera da, zein izan zen hemen berriro diskoaren lehen singela? Zuzendu barun ere burua, Lugaritz-aretoan izango da, baina 7:30 ostiralean, kontzertua. Sarrera bikoitza dugu Sara Azurzaren disko berri hau, zuzenean ezagutzeko, eta hemen jendeak okerrari tinko heltzen dio, ze atzu erantzundako batzuk ere gaur erantzuten ari dira, erantzuna berbera, eta, erantzun berbera eta okerra. Etzabiltzate ondo. Gorkari ere esango digu bide batez, kontzertu gozez baldin bada, eta Taxungi irasen kontzertu hori ikustera joateko baldin bada, ostiral honetan ere, ez duela aukera txarra, Sara Azurzaren kontzertura. Ez da batera aukera txarra, eta bide batez hori esan da, gure Instagram kontuan erantzun dezakezue esan da bezala, galdera, bertan story batean daukazue zeldatxoa, baina beste modu, ez da egite, analogikoak ere ez dira, jatena da digitala, pixkate tradizionalagoa, WhatsAppa bota nahi baduzu edo Telegram mezu bat, 688-722-444 telefonoan egin dezakezue, eta erantzun behar duzuena horixe, Sara Azurzaren disko ontako, hemen berriro diskoko, lehen singela, lehen aurrerapen kantua, zein izan zen. Eta
aipatu dizuegun bezalaxe gaur badira, bi efemeride Juan Ignacio Artxogak landuko duen gaiarekin nolabait lotu nahi izan ditugunak, ez da izan efemerideek gidatu gaituztela Juan Ignaziok landuko duen gaira, aldrebes, ark proposatu eta gerora konturatu gara, gaurko egunez duela 58 urte Amerikako Estatu Batuek napalma erabili zutela lehen aldiz Vietnamen, eta gaurko egunez emantzela Amerikako Estatu Batuek Kubaren aurkako enbargoa, beraz, otsailaren 7ak badu gerra, dirua eta horre saltxan dabiltzan beste hainbat kontzeptu nahasteko aitzakia, eta gu horren inguruan ariko gara, Juan Ignacio, baina gerra garaikidez hitz egiten eta diru garaikiden inguruan Ukrainiako gerra, dolarra, urrea ez da ingaraikide horreak urte asko ditu, baina oraindik ere badu bere pisua literalki eta baita beste zentzutan ere gure ekonomian. Zer ari da gertatzen Ukrainiako gerrarekin, Juan Ignacio, edo nondik abiatuko dugu analisi beliko ekonomiko? Bueno, harrigarri xamar eman dezak ez da, beti mitologia kontukin eta beste olako kontukin da baina Ukrainiako gerra hitz egitea, baina... Ilunak argitzera ditu zaitu. Hori da, hitzak endu dira. Saio honen izena ilunak argitzen baldin bada, zehose ilun baldin badago momentu honetan da, Ukrainiako gerran inguruan, datozen albiste guztiak eta ez datozenak ere, batipat, ez da. Orduan, aspaldi banuen gogoa honi buruz hitz egiteko, baina kontu ilunak daudenean, argi iturriak ere egiaztatu egin behar dien nolabait, ez da. Aspaldi da, hau hasi zanetik, informazio blokeo bat dago, argi eta garbi, informazioa desagertu eginda, propaganda makarrik dago, eta orduan, ibili behar duzu linterna hartuta informazioa nun bilatuko, ez da? Eta, panfleto, alde batekoak eta bestekoak topatzen dituzu gehien bat, eta tarteka topatzen duzu itxura honeko iturriren bat edo beste. Baina, zuhurra izan behar duzu, eta hilabeteak pasatzen utzi, eta ikusi, eta egiaztatu, benetan mantentzen dela, eta betetzen dela horre esaten diren gauzak, eta, horrelako jarraipen bat egin ondoren, ikustet, momentu honetan nahiko seguru ikusten ditutela hainbat gauza, nahiko segurtasunez, une etorrita kontatzen hasteko, ezta? Parregarri geratu gabe. Beraz, Ukrainiatik hasiko dugu analisi hau, Ukrainiako gerraren inguruan, edo ez da egitu Ukrainian zer gertatzen den gerrarekin? Ukrainian gertatzen ari dena esango genduke, noizbait hemen erabili dut metafora bat, zezenketan oinarrituta, eta egia esan ez dipatek grazik egiten, zezenketan oinarritzean metaforak, baina oberik ez dut arkitu momentuz. Eta da, behin baino gehiago esan izan dugu, nola momentu batean bi hiru tipo joaten dira bere kapote handikin zezenaren gana, eta huez irikatzen hasten dira kapotea erakutsiz, eta batetik bestera ibiltzen, eta ibiliarazten, eta nekarazten, eta zezenak airi ekitei hori ikusten du. Eta total dana zer da, eta plazako beste muturrean, beste atetik zaldia sartzen nahi delako pikadoreakin gainean, ez da? Eta huen lasai sartzeko, eta bere tokian kokatzeko, gero ondo zulatzeko zezena. Alde horretatik kontu honetan, eta normalean politika kontu gehienetan, arazoa ez da, edo hauzia ez da egia esaten diguten edo gezurra esaten diguten, hori ere bai, batzutan gezurra esaten dute, baina askotan egia esan dare kontua ez da hori, kontua da zeri buruz hitz egiten diguten eta zeri buruz ez diguten hitz egiten, ez da? Kapoteari begiratu beharren, plazako beste aldera begira jarri eta ate hartatiken ze ateratzen ari dan ikustea, ez da? Alde horretatik esan beharra dago argi eta garbi Ukrainiko gerra ez dala Ukrainiko gerra. Azkenian Ukraina aitzaki bat baino ez dala, eta hemen beste burruka bat dagoela Ukraina zarago doana. Eta Ukrainikoa bukatzen denean, ikusiko dugu, beste non baiten ere segituko duena, ez da? Eta da, burruka bat, badago burruka politiko bat, eta badago borruka ekonomiko bat, seguru asko politikoa bezin garrantzitsua edo garrantzitsua godena.
Bueno, burruka ekonomiko hori esplikatzen hasteko eta asko ez enrollatzeko ekonomi kontukin eta gauza aldan ulergarrien egiteko, nik ez dakit hemen zenbateaino eta batez ere gazteen artean loteria jokatzea eguerritan, pentsatzen ja nahiko demode da hola, nik ere ez ben ere jokatzen, baina bueno, nik uste ulertu eta entzutia, familitik eta ingurutik eta danok izango degula eta horren adibide batekin hasiko naiz, ezta? Bueno, zuk erosten baduzu dezimo bat, ez dakit dezimo bat zen badan, ez dakit, dezagun dezimo bat. Gabonetan 20 euro uste dut. Bai. Ez dezimo izango da, saltxitxa, tira osoa. Hori da dezimoa. Bai, ustetek gehiago direla. Hori serie. Amarrekoa, ez dakit zen badan. 10 dezimoko serie bat, uste dut, hori 200 euro izaten da. 200 euro, bai. Ni pestatan atezen juko dut, behidan noiztik. Eta dezimoa edo amarrena, hori, amarretik bat, 20 euro. Orduan, mandezagun 200 euroko hori erosten dezula, ezta? Eta orduan, erosten dezu, gero lagun artean partizipazioak egiteko. Eta egiten dituzu, 10 partizipazio, 20 eurokoak bakoitza. Eta banatzen dituzu lagunen artean. Bale, ez dakit guatzen zeaten, baina hain dela urte batzuk hori urtero ituzun batek esan zuen, zertako gastatuko ditut 200 euro. Eta egin zituen partizipazioek zenbaki erosi gabe, eta gordo aterazun gizajoak. Eta kartzela juntzak, klaro. Hori, iruzurra dalako. Bai. Iruzurra dalako. Azkenian, noiz tokatuko eta... En fin, desgraziak, danetako daude. Bueno, kontua da, pentsa dezagun, orduan zuk erosten duzu 200 eurokoa eta egin ditzakezu 20 euroko 10 partizipazio. Ezin da zu gehiago egin. Eta bestela, iruzurrekin zabiltza, ezta? Bueno, diruarekin antzeko zerbait gertatzen da. Dolarra edo lehenago beste txamponak, aspaldidanik eta 1971 arte, atzean zerbait eduki behar zuten. Zu partizipazioak banatzeko, zu bileteak imprimatzeko, zerbait eduki behar zenuen atzean. Zerbait baliozkoa. Kasu honetan izango litzateke 200 euroko boleto hori, eta beste kasuan txampona egiteko bada zure herrialdearen aberastasuna. Eta zure herrialdearen aberastasuna normalean urre erreserbatan itzulia. Zenbat urre daukazu, hainbeste bilete imprimat dizakezu. Daukazun urrea baino bilete gehiago imprimatzen baldin badituzu, itzuli gaitezen loterira. Zu baldin badaukazu 200 euroko hori, eta nahi baldin badituzu 10 egin beharren, nahi badituzu 20 egin, ordun bitako bat edo iruzur egiten diezu 10, edo balioaren erdira jesten dituzu guztiak, eta ordun egiten duzu 20 euroko, 10 euroko 20 partizipazio. Hori da inflazioa, gauzak gutxigo balio dutela. Ezin dituzu, 20 paper egiten badituzu, bakoitzak ezin du 20 euro balioko du erdila. Bueno, hemen berdin gertatzen da. Zuk dituzu, erreserba batzuk, urretan, edo, beste gauzetan, berez balio duten gauzetan, eta horren arabera imprimatzen dituzu bileteak. Ze pasazan, 1971an, eta Vietnameko gerra gainea, tarteko, estatu batuei hasi zitzaien kontuak ateratzen. Hainbeste gerratako behartzun diru gehiago. Eta ezintzun diru gehiago imprimatu, exigitzen baldin bazitzaion urrea egotea horren euskarri bezala. Orduan hasi zan, zeuzkan dezimoak baino partizipazio gehiago egiten. Bai? Eta hori nola egin zuen? Inposatu zuen bere indarraz, bere armen indarraz eta patioko matoia izateagatikan, inposatu zuen handik aurrera munduan egitezan komertzio guztia dolarretan egin bertzala. Petroleo guztia, petrodolar askotan entzun duguna, petrodolarra hori da. Esan nahi du, ezartzen diela munduko herrialde guztiei, petroleo erosketa guztiak dolarretan ordaintzea. Horrek zer egiten du, horrek sortzen du dolarren beharra. Eta ematen dio, bere indar horren
poderioz, besterik gabe, zatik atzean ez dago ezer, demanda bat sortzen da. Nik, ez dakit, Azerbaijanek Arabiari erosi nahi dio petroleoa, eta dolarrak behar ditu horretarako. Eta nolabait ziegitasuna ematen dio partizipazioak fraudulentu. Balioa sortzen du, baina balioa sortzen du, daukan indar horretatikan. Eta indar horrekin obligazio hori ezartzeko gauza delako. Bueno, kurpilo horretan, badakizu, gauza erresa baldin bada, gerota gehiago biziatzen da, ezta? Estatu Batuet azkeneko 3 urte hoitan sekula santa bere histori guztian imprimatu dituen baino bilete gehiago imprimatu ditu azkeneko 3 urte hoitan. Osea, hau da orgia bat. Orgia bat, bileteak egin da bileteak egin. Ze gertatzen da? Bilete horiek erosten dituztenak bere obligazio hori betetzeko, alegia beren erosketak bilete horrekin egin behar dituztenez ezinbestean, bilete hori erosten dutenak, dolar horiek erosten dituztenak, erosten dituzte ordaintzen ondasunekin, edo beste txamponekin, edo urrekin, edo zerbait ordaindu behar dute. Eta haidia ordaintzen, kea. Geota gehiago, kearen balioa duen zerbait, zatik bota eta egin, eman imprimatzeko makinari, eragin, sortzen nahi den dolar kopurua hain handia izaten nahi da, dolarra geota gutxigo balioko duela. Eta ez dizuet esan nahi, beherakada hori noaino joango dan, obligazio hori bukatzen da egunean. Bai. Bueno, anekdota bezala. Badakizue 2 pertsona dolarra, petrodolarretik kendu eta bere petroleo salerosketak beste txamponetan edo beste dibisatan, beste baliotan oinarrituta egitea proposatu zutenak 2 pertsona ezagunak. Bata zan Gaddafi eta bestea zan Saddam Hussein. Eta bilak daude lurpean. Kontu hau ez da berria. Estatu Batuetako, eta gu ere, hor gaudenez, eta guri pasako digulako, pasatzen nahi zaigun bezala Errusiaren kontrako sanzio zorionekoen karga guztia, bakigu zein den ordaintzen, Europar da, ordaintzen. Katastrofe hori baldin badator dolarrantzako, hasten baldin badira munduan beste dibisa batean salerosketa horiek danak egiten, hor dagoen dolar pila meta erraldoi hori horrek ez du bate balio. Eta orduan egin behar dana da hartu erosi dolar horiek berriz goazen partizipazioeta. Pentsatu esatezula, ostia zema partizipazio egin ditut eta tokatzen bazait, eta ze pasako da, eta 200 euroko zenbaki bakarra daukat, hasi behar naiz erosten. Eta nahiko diru espaldin badaukat, zorpetzen erosteko. Bai, baina erretiratu egin behar dut paper hori guztia. Gaineakoen ezin dute. Eta paper hori erretiratzeko, zorpetu egin behar naiz. Eta zorrek norpatuko ditu? Guk. Guk ordainduko ditugu. Guk ordainduko ditugu, zerga gehiago, ordainduz. Batez ere zerga indirektoak, nola, gasolina gehiago ordaindu, zargindarra gehiago ordaindu, eta bar, ez da. Bueno, kontua da, mehatxu hori, ez dela teorikoa, egiazkoa baizik. Hor, BRICS deitzen dan taldea, bakizue, Brasil, Rusia, India, Txina eta Sudafrika. Bueno, hori fundatzaileak, oan ja, kristo guztia apuntatzen ari da, zatik krisi honek ekarri du naia, Txinak daukan indarrekin, eta Arabia Sauditak ze esan dion, krisi honetan, Rusiari blokeoa eta inbertzi zaiola, eta Arabia Sauditak esan du ezetz, eta Indiak esan du ezetz. Eta mundua zutitu egin zaio, 3. mundua, edo mendebaldea ez dan mundua zutitu egin zaio, eta Estatu Batuei izan dio ezetz. Eta horrekin batera, ja badira 10 urte edo gehiago, Errusia eta Txina munduko urre guztia erosten ari direla. Zertarako? Moneta berri hori, dibisa berri hori, komertziorako eskaini nahi dutenak, respaldo bat izateko. Ez izateko, kea ez izateko, ezik eta balio bat atzian izateko, eta nazioek nahiago ahal izateko, nahiago izan dezaten dibisa hori
dolarra baino, dolarra ke bihurtzen dan hein horretan, ez da? Hori da atzean dagoen burruka. Eta Ukrainiaren ondoren, Rusia izurratzeko, Txina izurratzeko ere hortxe dago, estrategia ikuste, prestatzen ari dira, eta, pues nik ez dakit iritsiko gehan, baino Gaddafi eta Saddam Hussein egin ze pasazan ikusten dugu, ez dute egin, eta ez dute egiten oraindik, Txinakin ezin dutelako hori egin, biztan da, eta bestekin ere, eta Rusiakin saiatzen nahi dira, eta ez du ematen lortu behar dutenik, eta, orden finantza munduan, orden berri bat sortzen ari da, bloke berri bat, gure ez dana, gu gauden gurea ez niok esango, gu gaudenena ez dana, eta, hori dana dago, loteri hori dago atzean. Eta egia esan, hori da, beste aldeko atetik sartzen nahi den pikadorea, eta oso gutxi entzuten dena, ez da? Kontu hau ez dakit, askotan entzun duzuen, Kapoteari begiratzea komeni dela oraingoz, ezta? Atentzioa kapotera desbideratzea komeni dela oraingoz. Bai ba. Eta benetan krisi potolo bat, baina potolo ez, behebziko krisia etorri leike laster hortik. Ez diot, zirotasunik kendu nahi, baina entzulen artean norbait urrea erosteko ideiarekin ibili bada, aurreko astea zen garaiona. Izan ditu, hiruzpalo eguneko berakada historikoa, azken urteari begira. Gero gia da, zifretan hainbestekoa ez dela, noski, berez ontzetan urtzen da urrea, baina nik kilotan emango dizuet referentzia ondo baderitzuzue. Azken bizpairu asteetan, 57.000 euroren bueltan ibili da kiloa, baina azken egunotan, otsailaren 3, 4 eta 5ean, 6an berriro hasi zen goraka, 55.500 euroren inguruan ibili zen. Beraz, eta ez da maila horretan egon, urte guztian, urteak iaetea piko dara, baina. Idea bat egiteko epe pixkat luzeago batean, 2007 Espainiko ekonomia ministroak bere argitasunaren erakustaldia eginez, Espainiko urre erreserban erena salduzun. Ontzako 677 euroko prezioan. Gaur egun 1.750 balio du ontzurreak. Negozioa? Jesu Kriston bisioa. Periskopio ez dakit da. Ataskatutaz. Yukonera joateko berandu xamar izango da, ez da, Juan Ignacio? Ez dakit, zer dezuenan? Yukonera joan ziren, ez? Urre kalenturar, jota... Zei duela... Urrea bakarrik ez, ari dira akaparatzen urrea eta zilarra. Eta zilarra oraindik importanteago zetik. Oain sortu nahi duten moneta berri horri, eman nahi diote euskarri bezala, alde batetik urrea, baina baita ere gero gaurko egunean balioa duten materialak, ez da? Esate bateako lurra raroak edo esate zaizkien elektronikan hain beharrezko dien horiek, eta gero zilarrak dauka batetikan urrea bezalako dibisa edo berezko balioa, baina gero balio hori asko igo da gaur egungo elektronika askotan parte hartzen dulako, zilarrenen beharra dago. Zilarren beharra da. Orduan, hauik arranplatu dituzte urreak, zilarrak, eta, gero, hor Txinak esaten baldin bau, garantia bezala jartzen dituztela, bere lurra raro erreserbak, eta Rusiak jartzen dituela bere petroleo eta gas erreserbak, eta Arabia Sauditak bere petroleo eta gas erreserbak, eta barba. Horre txampon berri horrek izango du, dolarrek ez daukan erakargarritasuna. Nahi adina imprimitzeko moduan dira orduan? Euskarria badutelako atzean? Imprimituko dute, horren neurrian, atzean dagoen aberastasunaren neurrian imprimitzen duten artean hortik pasagabe, izango da, askoz erakargarriago, atzean ezerreztuen dolar meta tzar horrek, baino, ez da? Juan Ignacio Ortxaga, ilunak erabat argitu ez, behintzat argiak eta itzalak sortu ditugu. Batipat, gonbitea da, hemen aitatutako gauzekin, interneten eta bilaketak egin, zatik egon badago, kontua da mainstream horretan ez dela sartzen, baina egon badago, eta bilaleike.
Beste hizkuntzetan igual erresago, baina badago. Eta interneten soilik ez, TikToken bereziki gauza asko topa daitezke. Bai. TikTokekoak internetetik iritsi. Bai, horregatik. TikTokia. Egunen batean TikToken inguruen aritu behar dugu Juan Ignaziorekin, ze badaude, uste dugun, ez dakit, dantza bideo txolin horietatik asko zarago, eduki oso interesgarriak, eta tira, pixkate... Ukrainiako gerran ze gertatzen ari dan jakin nahi duenari, TikTok komentatzen diot, baina itxu. Hori bai, ingelesez pixkat praktikatu behar da. Bai, hori bai. Juan Ignacio Ortxaga, eskerrik asko, eta azte pare bat barru ikusuko dugu elkar berriro. Eskerrik asko zuei. Aio. Gobara, airera, trapuzikinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen Hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda. Ikuspegi transfeminista azkenean beharrezkoa da, ze dena oso lotua dago ere bai, ez? Heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula. Ni bintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala hor badauzkagula erronka handi batzuk. Ikusgaitasunarena. Porque azkenean, ikusgaitasuna lortu dugu armarioak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armario ezan burnizkoa. Ezin zenon hortik atera, eta ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzia edo etxea, alkilerrean baldin bazinean, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da, baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Negu bete-betean gaude eta hori areta larriagoa da etxerik gabeko pertsonek bizi duten egoerarentzat hotz handia egin arren, egunotan ere kalean ari dira lotan dozenaka pertsona gure herrietan. Azkenean zabalik egon zen, kalean bizi diren pertsonei neguko gau hotzenetan lo egiteko aterpea eskaintzen dien eta ondarreta ondartza alboan dagoen La Sirena. Asteazkenean zabalik, baina atzo itxita. Garazi Montutxi Donostiako Harrera Sareko kidea da. Harrera Sarea orain dela ia 5 urte sortu zen hiritarren mugimendua da, denok bolondresa gera, eta bertan ekintza ezberdinak egiten ditugu, baina gure ideia beti da kanpotik datozen pertsonei edo hemen bizi diren kanpotarrei, zehazki gazte migrantei beste erabatetako harrera bat egitea, ez? La Sirena bezalako aterpetxe bat eukita, zergaitik ez, irekita mantentzea, ez? Hori da eskatzen duguna, eta klaro, lotxagarria iruditu zaigu aurreko asteburuko berri hori, non atera da, egun batzutan zehar La Sirena itxitea gondela, frantses turista batzuen erreserba batengatik, ez? Eta nola ez duten horrelako egoera bat beste modu baten gestionatu, frantses hauek beste aterpetxe batetara mugitu, edo kalean dauden pertsonak beste nonbaiten hartatu, ez? Jateko ere oso zaila daukate, udaletxetik daukaten zerbitzua da otorduak programa, baina hilabete batzuk eraman behar dituzte erroldatua eta ez dira denuntzako eta plaza mugatuekin. Zer esaten dute beraiek? La calle es muy dura. Muy duro, mucho frío, temporada del frío normal, pero a dormir en el frío muy mal. Bai, pues ayúdame yo, todos los gentes como mío también. Por favor. Bai, hori, etorri dira ona ikastera, lanera, bizitza hobeago baten bila, eta aurkitzen dira kondenatuak behintzat hilabete batzuk kalean bizitzera, ez? Kalea da egoerarik okerrena, eta gainera oso tristea da, zeren askotan ikusten ditugu nola iristen diren ona, eta nola hilabeteak pasa doazenean, beraien egoera
osasun egoera mentala, kontsumoak dena azaleratzen hasten dira, ez? Ez denekin, zeren, bueno, batzuk lehenengo hilabetetan ere osasun arazo balin badituzte medikamenduak ere ordaintzeko ere zailtasun asko. Por favor, muchísimas gracias. Eskerrik asko guztiak. Eskerrik asko. Informazioaren aria, egunero goizeko 7:00 10:30. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, ametxez betean. Abenduan horrela aurkeztu zituen edo aipatu zituen Goiuri Ezeizalankideak Ama Tabernako Javi Ribero eta Gorka Herriko. Goiurik esan zuen, gai direla proteinak, karbohidratoak, lipidoak, vitaminak eta mineralak hartu eta apar, emultsio, gel edo gastronomian infinituak izan daitezkeen beste egitura batzuetan bihurtzeko. Eta noski, historiako laborategi oparonaren izena jarri diote. Ama, umetoki bat zer daba, ezpada sorkuntza laborategi garrantzitsuena. Naiz, zu maite zaitu dala. Ilabetetxo pasada eta amak konkistan jarraitu du. Konkistatu gintuen aspaldi etxe ingurukoak, ondoren etxera bisitan etorritakoak eta orain munduaren konkistan ere badabiltza, konturatu gabe. Madrid Fusion Gastronomia Kongresuan sukaldarri berriaren lehen saria eskuratuta. Amak erditzen diren bezalaxe sariare erdibitu eginda. Javi eta Gorka direlako garaie, eta bidira, baina kaso inoiz izpide izan dugun kintsugiaren aurkako egin beharko dugu, eta saria hautsi beharko dute, urrea balio baitu, ama sendia osatzen duten pertsona orok, eta eurena ere badelako neurri handi batean saria. Javi Ribero eta Gorka Herriko bioi ongietorri eta zorionak. Eskerrik asko. Horra sartu lehik, holako sarrerakin, eskerrik asko. Alderantziz egingo du kintsugia ondo badaritzozu, Javi. Ze hori ere egokituko zen, ezta? Saria hau jende askorena badela, eta tira, biona bai, eta jende askorena ere bai, hortik entzun zaituztete azken aste bi hauetan. Politena igual hoiz izan da, ez? Esan dugu, ez? Nola sentitu duen herrik, ez? Tolosak alde batetikan, proiektua bertan jaio dolako, baina baita aste asu bila honak, ez? Gu sortu gaituzten herrik. Sekulako eskertza sentitze dolako guendikane kalea ateatzegan bakoitzen. Eskertza, zoriona, poza, ardura, baino egia da gure ingurua aztoratu dela sari honekin beste batzukin baino gehiago, eta benetan eskertzekoa dela, eta horrek, ilusio oso handien digu, nahi unkitu iten hau, gertatzen bakoitzen. Han bertan ere, bakoitzak bere emozioak bere modura kudeatzen ditu, baina nik uste lehenengo erreakzioa Gorka izan zela poza, ez dakit, pozaren zentzurik zabalenean, ez? Egila esan gutzako, guk ez genuen, zer espero? Orduan guara junginan, bira, nik junitza pentsatuz, haber ailatzen nintzen bueltakon realna partia ikustea. Pentsa, egon naiz gertu esateko, poza sentitu zenuten zera, zure futbol taldeak irabazten duenean bezala, baina esan dut, etzazu horrelako paralelismo kutrerik egin inigo, eta, kontxo, nondik zetorren kontua.
Ez da, hola junginean, azkenen, ez espero gabe, ondo pasatzea, ikastea, jende honak ineotea, eta egitea esan, bira, momentun, azkeneako oso nervioso jarri ginen, hasieran oso lasa egin den, ja horre eginen eszenaria jotzeko otan da, ja pixkan nervioso jartzen hasi ginen, eta, gehiago izena esan zuenen, Jesukiston poza izan zen, eta Javi justu horran eguta pasa zan, Javi pixkan deharez hasi zan. Ni lertu initzan, ez da inolakeko tentsioa askatzen sentsazioa bizi nun momentu hortan, eta nehar baten hasi nintzen, bigote ditu nion, esan nion guk irabazi deu. Baina ez aldezu sinistan, ez, huendik ez. Osea, ez genion zentzua ikusten, gorkak esatuen ez genuen, espero. Eta gorka itokatu zitzaion, medion aurren jatzia. Nik esaten gauza bakarra zan. Bueno, etorriko. Nik esaten nion, Javi, la ostra, oain harriketzak, Nahi bakutzi goldiak itzketan, la. Urrengorako abakizu, gorka, negar plantak egin eta Javi joan dadila. Bai, urrengo guardizik atzen goiten. Javi negarrez telefonoren bestaldean alotx eta ura ere akaso negarrez harri zenuen zuk? Bai, arek etzun laundu, nene arrakeatzen, Bueno, Gorka, normalean horrelako plazak izonkerietan, edabidetan eta mikroetan Javi jartzen du askotan, baina tira, ama bizarete eta sukaldean ere eta proiektuaren gauzatzean edabiden aurrean egokitu zitzaizun eta, hor ere moldatu zinen. Bai, moldatu ginen, espero, ondo atea zan, uste ibili ginen, azkenako Javi rekuperatu zan eta ja behak pixatartu gilak egon mantzun. Eta azkenako dana ondo atea zan, eta gustu aldatu ginen egia esan. Egia esan adierazpenak inda jende, arriura puntua hartu zula ez, gorka kontatzen zuen ardia, astoa, zaldia, nola erabiltzen itxun sukalden, gutzako igual zerbaiten normala gotzateo jodeik euna, han sekulako astoratzea sortu zuen kazetari inganda. Bai, nola jarri ziguen, los chefs de las carnes olvidadas. De las carnes olvidadas, los nietos de la cocina vasca, alako ez izenak ateatzen hasi ziren da. Ez da biltza okerregi, ez da ama proiektu ezagutzen dugun ontzat aztuen sukaldari zaretela esatea, ez dago egitik hainoker egin duzuelako, ez? Hain gure den baserriaren eta baserriaren jatorriaren alako lan, esango nuke ia antropologiko bat, sukaldaritzara ekartzeko, aragi horiek, guk flipatu egiten dugu, zera, amara joan eta ez dakit, jaten dugunean, ardia edo jaten dugunean, dagoeneko, ez dakit, modernitateak bigarren mailako aragitzat jarri nahi izan dituen horrelako jakiak, beraz, lan hori neurri batean bai egin duzu, berreskuratu dituzue, hainbat produktu goi mailako sukaldaritzara eramateko, ez? Izan da azkenen ikusten hor daula pertsona batzuk errudun izan diala, biden topatu txugunak, tartean antropologo bat, historialarik, nun gu bai baserritarakin harremana lantzea helburu genuen, ez? Jakintza hori nola neurri baten berreskuratza da, gero bide berrik topatu ala, egia da, benetan motioatze egin txuenaz konturatu ginala izala, ez? Berastegia bisitak ingen itunen, ozaita tarten sartu zanen, ez? Alako, informazio pixkatelarazi eta benetan konturatu ginen baloreak horrek zeukala, ez? Sukaldetik aratago, gure lanak sortzezula jendean gan benetako, ilusio edo gozatze hori, hortaz, gorkak bisitak gehiago iteitu, ekuz lehengan, behar jute gehiago produktuan bila, lanak ondo banatzetxe hortan, baina egia da, harreman zuzenagoa behar daukela, eta egia da, behar ekartzen informazio hori etxea, geotokat dagokin nei salan kontatzea ez, orduan, lan horrek benetan ematen diola balio, eta horrek bultzatu gaitu nik ustez, gauden tokin otea, Madrid baloratu edo bozkatu dunan arabera hor lehenengo ze hortan otea, baina bai, esan honuke gaur egun ama da honeko antropologia edo historia lan horroi gabe, elukela zentzuik izango. Eta hor dago neurri batean, proiektuaren mamia, edertasuna, edo ez da egite gauza asko esango nituzke gelditzen direnak horrez, sukaldaritzatik aragoko bidea eginda. Anekdota bat kontatu behar dut, ez diet kontatu oraindik Javi eta Gorkari, nik borondate honenarekin mai gainean jaki txiki bat jarri diet eta enez konturatu Gorkak ezin zuela jaki hori jan, baina ez da konturatu diren jaki hori zerbitzeko erabili dudan arbel xafla hori inoiz ama jatetxetik ekarritako kroketa batzuk eta inoiz bueltan joan ez zen platertxo bat dela. Aspaldi ikusten nuen hor gure alazenan gure armariotxoan eta pentsatu dut hauxe gaur da momentua batetik jakitxo bat zerbitu eta bestetik platertxo hau itzultzeko eurena. Hemen gehatuko, gure pusketa txiki bat bertan. Haure gure kintxu izango da. Eta hor gainen jarri zuen dana, eta gero konturatu naiz Gorkak ezin zuela hori jan, piparro pila da. Eta piparro pilo horrek badauka atzean lan etnografiko bat, hain zuzen ere
hasi naiz esaten lehen, eta orain ahaztuko zait. Ez segundu bat, Antzera lehun igotzen Martin Larralde ez da sekula itzuli, baina itzuli balitz Arantzak barrurantza itzuliak lituzken sagarroialez Tolosaren etnografoa Juanito izena, elosegi Oi, ama, ez Juan Garmendiak. Juan Garmendiak inoiz egindako ikerketa batean, oinarrituta Juanito Garmendiak, kontatu zion Jose Mari Gorrotxategi, biak ere zenduek dira, konfitero, txokolategile, tolosarrari, San Blas ingurunetan jaten diren erroskiak, txuri hoiek eta, ez direla zehazki gure ingurukoak, Tolosaldea inguruntakoak, edo behintzat bazegoela tradizioan berak jasotako beste errezeta bat, eta hau zetorren pixat Arases Baiara guztitik barrena. Arases Baiarak interes geologiko itzela du, hori inoiz kontatu izan digu Andoni Mateos geografoak, baina iaia lekun berriraino, Arribe, Ataiu, ez da egit, Azkaraterun zer zertxo baite igoko zen, hango leporaino, eta tartean, Azpirozetik, Lizartzatik barrena, Tolosarainoko Baiara guzti horretan oso ikoa zela piparropila, eta San Blasek badu beti alako lotura eztarriaren zaintzarekin, eta eztarria zaintzeko, anixe izan da errezetetako bat, baina piparropilak piparbeltza zera mala, eta errezeta hori berreskuratu zuela, eta duela urte batzuk San Blas jaien atarian Rafa Gorrotxatik etorri zitzaidan, ni jaien antolakuntzan nahi bilera zen, nahi nuke berreskuratu tradizio hau galdu da ez da egiten, eta piparropilak egin bar ditu berriro, ze hau, eta erakutsi zizkidanan Juanito Garmendiaren ikerketaiek, eta tira, beraz, etnografia pixka bat ere ekarri digu amatarrei gaur, euren entrevistarako, jakin gabe, gorkak ezin zuela dastatu piparropil hori. Baina bada hor ere, tira, berreskuratze lan bat, eta oso. Rafa Kitxeula sekulako lan, eta ez Rafa publizitatzearen, baizik eta ala-alako historian asko oinarritzela eta eskertzekoa dala. Zegurire horre lanak eskertzezkiu, eta azkenen noi bezeroen gana horitza. Esango nuke badutela eskuartean, badagoela hor eskuartean, oso aintzinako tarte errezeta baten berregintzea, edo. Ez da sekula gatu. Reedizio moduko bat, eta bada hor produkturen bat topatzen ez dutena, eta bada biltza, eta, laizter ere horren berri emango dugu bigarren kafean. Baina, ama taberna aipatu dizuegu, gurekin dugu Gorka eta Javi, hain zuzen ere Madrid Fusionen garaia izan direlako, baina jendeak oraindik akaso zailtasunak izango ditu Madrid Fusion kokatzeko, kongresu gastronomiko bada, goi-mailako sukaldaritzaren bilgune da, divulgazioaren espazio ere bada, eta neurri batean, baita lehiaketa ere, nola baita esateko, edo behintzate sariak badituen neurrian, hori izan zineten ez hainbat izendatu, uste duzuentzat ere izendatu izatea bazela, dagoeneko saria, baina tira, Javi, negarrez hasi bazinen eta tentsioa balin bazegoen, gertazitekenaren susmoren bat edo esperantzaren bat ere bazenuen barnean akaso, ez? A ber, izendapena jasotakoan beti aukezu ilusioi, ez? Izendatu bazaituzte, ezin dezu zure burua galtzaietzat jo, partia jokatu horretik. Baina, ikusten zen nolaga mailako jendea zen gukin, tarten bi Michelin izar, sekulako proiektu potentek, gure miresmena zutenak tarten, ez? Hau esaten hon, ze politiak gu hemen hauekin izendauta eotea, ze hona gutzako. Eta gio elkarrekin komentatzen nun, zenbatetan gutxi este deun gure proiektua. Aiatuta esetxu nigora esan genuen, haukin zei gaitu. Urbildu mikroa gorka, ze horre. Ez guk esaten nula, aiatuta esetxu esaten hauek, kriston nivela gatea, guk zeitxe duen. Eta, gero gila esan platera eta genula, eta iritsi ginen, Madrid Fusion aukena da, sekulako aktibidade potente auka Madriden zehar 3 egunetan. Lehenengo egunen eman genuen 300 lagunentzako afari bat. Izendatutako jende guztiak, bakoitza plater bat inaz. Bertan bildu ginen, baina bertan ez hautzeko asti gutxi izan, bakoitza bere plateren oso kontzentrauta gendelako. Plater horiek dagoeneko lehiakorrak ziren? Ez, lehiaketa dagoeneko ja erabakita zegoen. Lehiaketan jendeak ulertzeko zen batzuk esate, ondo sukaldatu zenuen bertan eta ez horrek etzeuken zerikusik. Hemen die, 80 kazetari gastronomiko, esan genezake beste inor, gutxitxita sentitu ez da din, baino bai, potentenak izango hiela, nazio, Espaini mailan, potentenak izango hiela seguraski, esperientzi gehientxuna ekatenak, eta hoiek
suposatzea pasadiela izendatutako etxe guztietatikan urte guztian zehar, eta behien bozka eman ondoren, erabaki dela, bozka gehien zituen proiektua, eta gu bat eginen. Baina olako funtzionamendu dauke, 80 bozka ziala santzioen, kazetari gastronomikotan oinarrituta, 80 edo bai, olako bat. Baina bertan egindakoak etzekaten zer ikusik ez emaitza hortan. Bertan publizitateak zian gehiago, ez da bertan ikezianak. Hoi izan gehioan aktibidada saltxan sartu, gure sukaldeko eskatu ziren atun gorriakin pintxo bat ikeko, eta hor gure filosofia plazaratzen saiatu ginen. Sobra etxita zegoen aurretik. Irabazlearen izeraren sobra etxita zegoen teoria. Gu maletine, eman genuen bazpare, diruz beteta baina zuen onartu. Bueno, gero ospakizuretan gastatu bat zenuten, hain gaizki ez? Ospatzeko gaizki ez, errealean partida ikusteko netarteik ez zen izan da. Jenek pentsatuko du, hauek, autentikoa dira, olako saria tirabazi eta errealan partidoarekin pepuruan zebiltzan. Pentsa, izan zala mundu guztia, eharra resak aukiko zuena, eharki ospatuko zenuen atzoio, gu, behia zenbateko esperantza nuekin irabazteko urrengo honen inekala, egun guztia, bileraz josita, ostegun goiza, iritsi inala honea, gaueko 11 tarten gehatu berezan genuen, medio batzu iriatein ditzeko bat eta beste, Gorka lasai zeuken produzioa antolatuta eta buketu genuen ostegun goiza, biak pasa-pasata ez genekilako medio hori nola erantzun. Ze zurrumbio izan zan, ze lasai genden, ez genula bate olako bateik espero, ni etxen lasai lanen. Baina ez genekin ez hainbestekoa zanik saria. Ez genuen espero. Alako jartzuna izango zunik, ez? Ez genuen espero. Guk azken, sari jaso horten, eman digu eguzki bat, eman dizkiu premio batzuk eta hola, baina, betire, launtzeu, baina ez daka inbesteko jartzen nahi eski hau izan zen, erabat toki ustatik hotxitzen ezitzaizkion, ez genekin, azkenen aproetxatu nahi dezu, eta bendik anetekin jatea berrakazu. Orduan, danakin ondo gatu berdezu, danai aten ditu ertzaie, baina ja duzan momentu bat, ostegunian, gendela, Javik esatezian etxean areauta zehola, ni tabernan enekila nola segilanean, eta... Azkene, komunikabideekin egia da harreman oso politia eta oso gertukoa izan deula, 4 urte hauetan, orduan danak bilakatu dira lagun. Ze pasatza laguna deitxe zaituztenen danak batea eta danak nahi duenen minutu alapurtu momentu berdinen. Ezin ez joala, orduan, zeinei bai, zeinei ez, eta izan zen, Gorka guain deituko itek ez dakinungo komunikabideekin, etorri dituk, ja. Ni abixatzeko Gorka ja hemen zeudek. Akaso Javi lagunak izateak ere hori ulermen hori sortuko du, ez da zen nahi dut. Orain ezin du deitu dira zumendi 5 minutura, edo dena badaki dune berean nahi izango dute, baina hori ere, erlazio gure proiektua gertuko eta berezire horrek itxeula, ez azkenen nahi edeula jendea laguntzat jo, eta ez negozio soian gehatu edo, proiektu txan gehatu behizik eta gertuko harreman bat euki, eta momentu hortan tokatu zitzaigun guri ipurdi estutu eta nola kudeatzen ikastea. Baina, behoia pasatzen lasaitu zen pixketa asuntua eta... Julen, gu elegantego. Mezua bialdu, zoriundu, pake-pakean utzi, aste parea pasa. Hori bai, saria estazkian izan zen ni ostiralean, eurek ez da egite, baina aman nintzen afaltzen. Ospatzeko. Eta? Zora garri, eurak etziran bertan. Baina, Javik erakutsitakoa... Komunikabideak atenditzen hariko ziren horrein ostirala gauza. Eta komunikabide batzuk anafaltzen. Hori segkontua, elegantego. Eta Javik erakutsitako ardo botia eskatu nion, euren lankide bati, eta etzegoen kartan, ni jabetu ere nintzen egin kartan etzegoela, baina han bazegoen, eta atera ziaten da, hartzen pentsatu non, igual ardo botila honekin, orain arazoren sortuko non, nik etzegon zerbitzeko edo, eta antxe geratu nintzen, baina kategorina faldu nun, beste behin ere, eta gaur da garaia, lasai eurekin kontatzeko eta aipatzeko eta aztertzeko nolako izan den saria, ez da izu iruditzen? Dudari gabe, askoz lasaiago, erantzun patxadatuagoa, ze bestela presaka, orain bestela dituko dit, eta gure adin bat bai, eta esperientzia bizka bat ere bai, eta gure tontoak izan ginen, noizbait, baina gari gara espabilatzen. Gure ardi eta asto zaharrak jo, Julen. Bai, azeri zaharrak. Ardia eta astuaren erreferentzia horietara itzulita, pentsatzen dute sariaren zerbait ere badagoela originaltasunean, alegia, zuen sukaldaritza, zuen apostu osoa, izan dela oso barrura begirakoa, oso etxera begirakoa, goimaiako sukaldaritza, asiar sukaldaritzaren erreferentzietara, munduko sukaldaritzaren erreferentzietara itxu da bilen bitartean, agertu diran bi tipo, baserrira, antropologiara, norbere iragan hortara, joan eta horrekin sukaldaritza egitera. Eta pentsatzen dut horrek ere izango zuela eraginik, ez? Hauek, haze fenomeno, eta non topatu duten benetan, muina euren sukaldaritza apostu egiteko.
hortik izan da, uste duzue? Hortik ere izan da? Ni uste zentzu ondu daten baietz. Azkenen guri esan da nintziuen momentun, azkenen gure diskurtsoa benetan egiazkoa dela, eta hori eskertzeko dela esan zigun antolatzaietako batek. Bai, zuzendaritza. Eta benik azkenen ustetzuk esan ezuna nabarmentzen zuela, nekatuta zeudela diskurtso hutsakin, ez? Histori bat entzun, eta gero platerak etzegokionean. Gurean ez zutela hori bizi, baizik eta kontrakoa. Diskurtsoa motx geratzen zen zela zitzaiela, ez, kontatu ziren momentun, izendapena jaso genuen momentu hortan, eta goatzezien eta errepikatu intziguten urtarrien Madrid Fusionen. Nik uste hor, batek erantzun bat intzigun, esan zion, zuen abangoardia, ez dakiz, esan, abangoardia? Ardilatxa eta astoa berrera biltzea, aragia galtzen utzi uzten ez dadin, hoi benetan abangoardia da, garai batean behar batzana gaur egun erreklamo bilakatzea abangoardia da, izan daiteke. Hor, erantzun uste bota genera izan diala ziklok. Azkenen badaude momentu batzuk, nun, oreka elikadura sobiro nontasun bat, oreka bat bilatzean, eta divertitzeko momentua deonez, abangoardia teknikarekin, su artifizialekin jazten dan momentu hori, baina iritsi momentu batean, berriz ere oreka hori bilatzeko momentua sortu dan, eta guri dagokitzu zaigun lan hori itea, ez? Da ikusi du beharrezkoa, ez genuako ikusten gure ingurun gastronomiak ze lotura zekan gure lurrakin, gure nortasun horrekin. Eta gu zer garen ondik atorren, eta betiko diskurtsoin ez da oso zarra eta oso klasikoa dirudien, egia da galtzen nahi dala, eta horrekin batera gure nortasunan parte oso handi bat. Eta inorrek idazten ez badu historia hori, erabat galduko da. Eta danak dakio hemen ingurun, liburu fizikoki idaztea, hau zen nahi zaiola, gu gastronomikoki erabat ez badeu erregistratzen nunbaiten hori ere galdu egingo da, eta lan hori bukatzen jonen, bagian hasiko berriz su artifizialakin erabat dena jazten, ez, abangoardia teknik hori berriz ere bilatzen eta teknika berriak sortzen. Hain momentun, dagokigun lana, gure ustez, gure inguruko nortasun hori landu, analizatu, erregistratu eta komunikatza da. Goi-mailako sukaldaritza horrek gorka badu, ez dakite hitzekin asmatuko dudan, nahikoa konfiantza badago hitzen batekin konfunditzen banaiz barka dieza da zuten, baina badu literaturatik zerbait, ez badago ja plateraren ingunan errelato bat sortu beharra. Eta hor pentsatzen dut prozesuak oso bestelakoak izan daitezkela, norbaitek sor dezake errelato bat eta horrentzako platera, musikaren analogiara eraman da letra ala melodia egiten den lehenago abesti batean, ezta? Edo norbaitek sor dezake plater bat, eta plater hori ondoren errelatoa egin. Baina uste dut zaiena dela, eta uste duzuek lortzen duzuena da, bi hoiek bat egitea, alegia. Errelatoa platerean topatzea eta platera errelatoan topatzea, egi hori topatzea. Eta hori ez da lan erraza izango. Ez dizuet galdetuko zer egiten duzuen lehenago, baina bai denbora eskaintzen diozuela egi horren bilaketari, eta ez hainbeste egia ja antropologiko horri, baita horri ere, baizik eta plater bat orkesterakoan ahoak topa dezan orkezpen hori, ez? Hori da pixet erronka askotan, ez? Ez teo ibiltzen hola, ez dakau modu bat o sistema bat, nun hola iketxeun platerak ebera batea, edo beste iketxeun. Azkenen, gehien lantzeuna azkenen guk da erlazioa gure ornitzaileekin, baseritarrakin eta bitanakin. Eta nik uste gure errealatuan parte handi bat eta gure plateran sormenaren parte handi bat datorrela behaekin dakaun harreman eukitzetzen elkarrizketa hoitatikan. Ezta? Esateko zea bat, adibide bat botatzeko, adibidez gu hasi ginean hasiera baten mailak, ezta? Askotan garbitze zianen, apurrak eta garbitze zianen, jendia metalakin eta garbitze zituen, eta guk itxegin menta belarrakin garbitzein dituen platerak, mailak. Eta hori izan zen, zehatikan Ferminek, haltzoko, esniak hartzegunak, behiekokoak, kontatu zigulako bere amak garai baten, menta belarrakin pasatzen ditula baserriko bazterrak bitxok eta aldentzeko. Eta, bira, hortikan, sortu genuen idea, eta esaten genuen, nola trasaltzuko du hau gure esperientzia, eta, hasi ginen, maia, menta belarrakin garbitzen. Azkenen egia, kontuatu gena, gure ingurua egiz betetako inguru badala. Errealidade pila bat daude, eta behaie kontatzea dugu, behaien lan aztein dan, eta horren atzetikan produktu bat dago, lan erdien da dago. Gukin berduna, hoi platerea eman,
izorratu gabe. Produktu horren, ez da nola esan, puntu on guzti horiek saiatu indartzen jendeak bezera goza ditzaten. Baina Gorkak esan duna, azkenen behaiekin dakaun harreman hortatik sortzen da egi hori. Eta egi hori inorrek ezin dukatu. Eta hor uste titiala gure proiektua indartxu. Ez? Bi pertsona arteko harreman bat inorrek ezin durako zalantzan jarri. Eta horren kontakizunak ez dauke inungo zalantzaik ez dare. Eta horratzedikan daun platerak gustatu diezazuke edo ez. Baina egia inork ezin dukatu. En partikular izango gara. Egia ere bada gero platerean plazaratzen dena somatu egiten dela aipatzen nuen bezalaxe eta norbaitek norbait ez usten harrapalezake pentsatzeak porrua bezalako produktu batekin lau testura edo lau sukaldaritza mota uztartu eta lortzen dela goi mailako sukaldaritza egitea, ez? Porru menirra, porrua bera, honen errautsarekin egindako azken ikutu hau eta bestea. Eta hori guztia gero hauan dagoela, ez? Eta pentsatzen dut hor ere, lan handia egiten duzuela, prozesu horiek izan detzaten akaso jatorrizkoa den egi hori, baina beste egi hori ere, ez? Azkenean platerak behar du izan egia, eta plateran nabaritu behar du kontatzen didazun erredituzuen porruaren osto hauek kin egindako hautsa hau, honek behar du horregon, ez, Gorka, eta hor ere badago lana, pentsatu askotan entxegu akatsaren bitartez ere, topatu arte zein den modua platerak ere egi hori ukidezan, ez? Adibidezuk esatzen plateroi porrua beti argi eukideguk, ez da, porrua eukideu nik uste kartan, hasieratik esango nuke. Eta beti izan da produktua esaten nuna, beti eukideu Euskal Sukaldaritzan beti ibilia porrua bai saltxatan, danen ibilideu, baina beti ibilideu atzeko produktua bezala, ez da? Eta esaten beti eukideu gure errezetariotan, beti daka gure batzetan, nola ez dio emango protagonismo benetan mereziuna. Eta, horra astea pixkat ikerketa, esatezuna, porrua, ni bat zaiz, parteka moztutze genuen, parte bagoitzan mozte genuen, probatu ite genuen, esaten, honek... Hoi kontauzan, meloia totala izan. Daka, zekan partea txurila eta berdia jartzen momentu hortan, mozte genuen hor, eta eskaldatze genuen, probatu eta kiston meloi zaporea zekan. Hor, gominola, meloi gominola, txiki txiklezea horren zapore hoi, eta burua ez tanda gintziun, desentun, ostras, ez genuen berriz lortu. Eta horre erotu ginen berriz. Baina, azken... Zuk esatzen, azkenen, oain ja plater batzu, finko hau ez, eta oain porruan platera bidez oso txukuna dago, baina, junda aldatzen pila bat, eta indikeun proba guztitatik nik esango nizuke, euneko bila, hola egongo ala gure kartan. Bai, oso gutxi. Esatzen, ensaio error, formula hortan. Naizte egia izan, espada ona, ezin da jarri. Ezin da, eta askotan azte zaigu, jatetxe batea jendea gozatza etortzeala. Zuen plater baten making of egiteko bideotxo batez, pelikula bat beharko genuk, ezta? Hasten da, basardi baterako bisita txiki batek, bai, alaber. Ez, baina gaude, histori politiak kalabazinekin pasatzen urte hontan, azkeneko histori potente izango zen, sekula imaginata duzue marisko zaboreko barazki bat. Guri horreke burua lertaraz zigun. Eta hurrengo asteburun jun ginen enekon gana, eldoaingo enekon gana, kalabazin bila eta itxikito gara jaukaudek. Ara, bale, jakin ezaken lanperna guztaz dekala ire kalabazinek. Ze? Lanperna igetzioken garaien ire kalabazinek ematen zidu lanperna, ez da? Izan zen pasada bat. Marisko jo datu puntuak kalabazin txikik eta arek esan zion, segura aski izango tu txiki gehiatu eta hotza pasatako, orduan behar dugu hotza pasatzea eta azken olako klabe batzuke lurra nola funtzionatzen duen ulertzen lagundi ezatzuke. Baina bai, hau izan zen, gainako kotxa bezala presentatu genitun, saltxa berden reboz zauta pilpila asinen proakitek, guja genitun danak, Baina pena hondiz. Eta garapena proiektu bihurtzerako agortu ziren, lurrak utzi ziren emateari. Hoi da, egia, eta realidadea. Tira, hau jaipa urren urterako lanperna zaporeko kalabazin hori dastatzeko ama jatetxean. Baina datorren kalabazin garairako ama taberna edo ama jatetxeak pauso hori emango dute, batetik bestera. Aurrekoan Jabirekin aipatu genuen, zuen lokal berriak gero eta gauzatuago dagoela. Ez da gire, aipatzen zenuen, udaberriarekin, kaso martxoarekin, hori izango da, martxoa pirila inguru horretan saltoa? Gaur egon gara bisitan. Maite mindu gea sarrerako ateakin.
Ze gauza politak diren horiek, maite mintzea ate batekin. Ez, benetan. Zer du ate horrek? Egurra. Aritza zarra, zarra, nola die, bisagra guztik eta di ere bai garai bateko... Bai, da, azkenen, ikullu bateko, sarrera da bezala dakala atetxo berdin, lehiotxoa bezala, eta hola esein dugu. Hola undi-undila eta... Ikuste zuen momentu honen maite minduko zatea. A ber, ea apirila hasieran dan, martxo bukera apirila hasieran. Oina nahi apirila hasiera arte. Atea ikusten ni pasako naule nau, Nire bai, jode, atea ikusten nire pasako nau baino. Eo zein honetan handa biltzala, txak, kotiatzea pixapa urbiloko gea. Zer suposatu du sari honek mugimendu honen kontestuan, Javi Gorka, norbait pentsatu gozun, momentu oberik ezin zuen izan, sari honek iristeko, pentsatzen dudalako badaudelako, ez? Egiarekin batera zalantzak eta beldurrak eta lehengoan ere Javirekin aipatu genuen, ez? Eta ematen duzuen lehenengo pausua, denak ez dira ondo ateratzen, hau oso pausu meditatua, aztertua da, eta bazoaz, ez? Espazio pixka bat handiago, ez askoz handiago, batez ere sukaldaritzarako ere erosoago den, ez? Zuentzako pentsatuta dagoen espazio batera, baina inguru berri batera, ez da guain urruti ama bat bestetik, baina, tira, badago ez, hor pixkate beldurretarako espazioa, eta aldiz sari honek pentsatzen dut, nolabait, usatu akaso ez, baina pixka bat leuntzen duela bide hori ez, Gorka? Bai, azkenen, akuste izuna da, ikene izan hoi, benetan, ondo ikene izan da, hoi emateula, bintzat, ez da, jendiak baloratzeula, eta, ni uste ez da hola, azkenen ez da, ez ejemplo begoik esateko, benetan ondo egiten gauzak, bideo honetik goazela Mateu, nahiz da gora berak pasa, Mateu azkenen ja zentzu pixkat hartu gula danak, eta ja bideo honetik goazela, eta gutzako azkenen kiston refortzua da, sari hau jasotzia. Azkenen zentzu hortan, esateko, benetan ondo egiten gauzak, jende ikusteu eta baloratu ikeu, eta benetan gaude kiston eskertuta aldortatik gan. Hala izan da, ikusi deu jendeak, benetan baloratzeula proiektua eta horrelako sarik batzutan behar dia jendea konturatzeko benetan baloratzen dula horrelako proiektu bat, ez? Askotan horren azkar bizia, horrelako kolpe handi batek gogarazten digula gurea ere izan daitekela proiektu potente eta handi bat. Ez eta horrek, esatezuna, neurri baten, lasaitze zaitu, askotan hartzetxon erabakik, ez da erabaki erresa esatea, behi aragirik ez dugu kartan jarriko eta astoa eta ardia jarriko txeo, horre bezeroan parte handi bat, zalantzan jartzezu, beste bat ez da etzaizu etorriko, esango dulako, nik hauek etxean jaten ituen garai batean, eta enez jatetxe batera hauek jatera joango. Eta beste batzuk aldiz, erreklamotzat ulertzeko behar dute horrelako sari bat atzetik, ez? Orduan horrelako sari batek eman diezazuk aukera, guain hartu itxeun erabakik hartzeko, arratsalde batzutan itxi, talde guztia, zerbitzu guztietan batera egon dadin, gauz batzuk hobetzeko asmotan. Orduan aldaketa arrisku handi gaukoak hartzeko erabakiare hartu deu, baino saria irabazi ondoren. Horren nola atxeko konbentzimendu bat ere eman digulako. Korrika zebilen taku esperoan. Espazio berri batera iritsi, zerbait berria, nolabait aurkeztu, eta iraganarekin talka leuna izatea ere behartzen duen pausua. Ez dakite nola ari zareten hori guztia kudeatzen, Javi Gorka, zer eramango duen gaur egungo ama tabernatik ama berri horrek, oraindik borroka horretan eztabaida eta erabaki horietan ari ote zareten, plater batzuk alabeharrez beharkote duten, gauza berriak ere egongo diren, esentzia, zer eramango du? Proiektua beha mantenduko. Pentsatzeko modua eta filosofia. Azkenen gure proiektun egi hori, ez? Hainbat bulta mandizkeun egi hori horrek du garrantzia gehien, eta hori da motxilan sartuko duen lehenengo gauza. Eta horren osten, egongo dira platerak gurekin egongo dianak, aldaketa batzuk egongo dira noski, espazio aldatuko da gure ustez nahiko aldaketa izango da gaur egunik edun lan hori horrek balore edo balio gehiago hartu dezan.
baina noski proiektua 5 urtetan, nolabaiteko evoluzio bat izan duen bezala, oain ere, izango du, eta honek, dakaun esperantza da, evoluzio hori sendoagoa, irmoagoa izatea, albideratuko digula. Baina aldaketak bere hortan ikusten goengo ama ezautzen duen horrek, segituan ezautuko dula ama berria eta benetan esango da, ostras, ama azida, o ama heldu eginda. Arratsaldeko 5 herriak ditugu eta Gorka Rico eta Javi Ribero ere agurtu behar ditugu. Kantu honekin eskerrak bideari izena du, ibilbediren kantuak, eta uste dute eurek ere badutela zer eskertua bideari, zer begiratu atzera, baina batez ere zer begiratu da datorren bideari, beraz bide berri hauetan, sari osteko, ama haunditu eta berriztu hauetako bide eta garai hauetan zorterik onena. Topa ditzazuela betiko bide lagunak, hori ere gauza ederra da, eta bide hori kontatzen jarrai dezazuela gurean tarteka bada ere, ze gustatzen zaigu gertutik jasotzea, hain gertu sentitzen dugune egitasmo. Gorka Rico eta Javi Ribero bioi zorionak, eskerrik asko, eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Izan ondo. Irun berri niraia lagunak etxean bidatozkit burura eta zigarroaren kean ireki ez izteko pena eskerrak bideari da eskerrak bideari da eskerrak bideari da eskerrak bideari da eskerrak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bakoitzean nazkat nire bihotza eta etxea, vigiliaroak ea ez lekua erbestea, kapokoak aztu ditzala, etor bedi bere ala.
zientzian diharduten emakumeen lana ikustaraztea, jarduera zientifiko-teknikoak gizonezkoen kontua direlako ustea apurtzea eta neskek zientziako ikasketak hauta ditzaten sustatzea. Helburu zehatz hoiekin sortu zen 2017an emakumeak zientzian egitasmoa. Nazio Batuen Batzar Nagusiak otsailaren 11 emakume eta neska zientzialarien nazioarteko egun modura izendatu zuen 2016an eta harrezkero ekintza ezberdinez osaturiko ziklo bat antolatzen da data horren bueltan, emakumeek eta neskek zientzian erabateko eta bidezko parte hartze izan dezaten aldarrikatzeko. Urtero, Euskal Herriko zientzia eta teknologiaren sarearen erakusle garrantzitsuak diren hainbat entitatek hartzen dute parte ekimenaren antolatzaile gisa, berariazko lankidetza akordioa sinatuta. Akordioa sinatzen duten erakundeek ekimenaren helburuekin bat egiten dute eta gizarte zabalari eskaintzeko ekintzak antolatzeko eta ekarpen ekonomikoa egiteko konpromisoa hartzen dute. Aurten 6 dira entitate koordinatzaileak eta 18 parte hartzaileak. Horietatik 7 lehen aldiz hartuko dute parte entitate modura eta hori emakumeak zientzian urtetik urtera hazten ari den zerbait denaren froga argia da. Iarrasi eta otsailaren 17 bitartean luzatuko den zikloaren inguruan hitz egiteko, emakumeak zientzian egitasmoko koordinazio taldeko kide eta FIK nanoguneko komunikazio arduraduna den Itziar Otegi Feliz gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri Itziar. Arratsaldeon, mila esker. Bueno, Itziar, pentsatzen dut, biharko hasiera ekitaldi hori dela eta lanpetuta ibiliko zaretela, ezta? Zer moduz doaz, prestaketak? Ongi, esaten duzun bezala, 24 entitateren aktibitateak koordinatzen gabiltza, eta oraintxe bertan lan askorekin, baina pozez egiten dugun lana da, eta atsegin handiz, así que disfrutatzen. Horrelako ekimen batean, Itziar, aipatu duzun bezala, 24 entitatek hartzen dute parte, aipatu dugu, hoietatik 7, zuen egunean irakurri dugunaren arabera, lehen aldiz izango direla entitate modura behintzat parte hartzen aurtengoan, proiektuaren egitasmoaren edapena bilakaera oso positiboa izaten ari denaren seinale diratatu horiek, ezta? Bai, hala da, oso positiboa da guretzat, gu hasieratik abiltzan nanogunen ekimenarekin eta bueno, gero eta entitate gehiago gerturatzea eta emakumeak zientzian bihurtzen ari den aterki honetan denok indarrak batzea, noski gustu handiz hartzen dugu. Aurten gainera sartu diren entitate berri horietako asko Bizkaia ingurukoak dira, Bilbo ingurukoak eta horrek ere pixka bat gure lurraldean zehar ekintzak zabaltzeko aukera eman digu eta horregatik ere oso pozik gabiltza. Pentsatzen dut Itziar lehendabiziko urratsak, lehendabiziko ekitaldi haietan lan asko egin beharko zela, proiektua gizarteratzen nolabait, ezta? Proiektuaren nondik norakoak jendeari helarazten, orain bilakaera positibo hau ikusita, ez dakit entitateak beraiek diren zuengana hurbiltzen direnak edo oraindik ere zabaltze sare lan horrekin jarraitu beharrean zaudeten. Bai, egia esan, emakumeak zientzian behitik gora hasitako proiektua izan zen 2017an, gutxinaka entitate desberdinetako batez ere ikerlariek nahi izan zutelako hainbat ekintza egin, zientzia nesken kontua ere badela gizarteratzeko. Eta hasi haietatik programa gero eta zabalago bat osatzen joan ginen, horrek ere zabaldu zuen pixka bat emakumeak zientzianen irudia beste entitate batzuetara eta beti izan dira edo gara entitateak batu nahi izan dugunak. Ez gara inoiz, ez daukagulako egiturarik ere, ez gara inoiz euren bila joan, baizik eta gutxinaka elkartzen joan garela esango nuke, ez? Bidean topatu gara. Egia da, orain sartu diren entitate horietako batzuek, aurreko urteetan ere parte hartu izan dutela otsailaren 11ko ospakizunetan, ekintzak antolatuta agian beraien ikerketa zentroetan. Baina oraingoan emakumeak zientziaren proiektuaren baitan edo egin nahi izan dute ekarpen hori, azkenean ikusgarritasuna ere handiago ematen zaiolako eta elkarrekin jende gehiagorengana iristeko gaitasuna daukagulako, ez?
Orduan, bueno, beti izan da ateak zabalik dituen ekimen bat, ez hainbeste entitate zehaz batek sustatu eta besteen bila joan dena, baizik eta gutxinaka bera autoantolatzen joan izan da, ez, denboran zehar. Itziar, sarreran aipatu ditugu, zuen webgunean irakurri ditugun hainbat helburu, zientzian diharduten emakumeen lana ikustarazte alde batetik, jarduera zientifiko-teknikoak gizonezkoen kontua direlako ustea apurtzea bestetik, eta hirugarrena baneskek zientziako ikasketak hauta ditzaten sustatzea. Emakumeak zientzian egitasmoa garatzen ari zareten urte hauetan, aipatu helburu horietan aurrera pausoak somatu dituzue? Tantaka. Egia da prozesuak guk nahiko genukena, baino motelagoa dirudiela. Badauzkagu guk ez ditugu ikerketa lanak egiten justu datu horiek aztertzen, eta badira beste talde eta entitate batzuk horretan atentzioa edo horren azterketa sakonagoa egiten dutenak. Baina esate baterako Ikerbasquek urtero ateratzen duen zientziaren radiografiaren txostenean, datuak aspalditik badauzkate beraiek emakumeak zientzia eta teknologiaren esparruan daukan presentziaren inguruan, eta 2000 urtean 30%koa baldin batzen zientzia eta teknologia esparruan lan egiten zuten emakumeen kopurua, orain 35%an gaude. Orduan 20 urtetan edo 23 urtetan 5%ko presentzian handitzea, guri motel xamar doala iruditzen zaigu. Baina, bueno, pausoak ematen ari dira, eta espero dugu, bintzat, guk referenteak lantzen ditugu asko, bai referente handiak, emakume zientzia eta teknologian mundu mailan ekarpen oparo eta errekonozituak egin dituztenen figura horiek aldarrikatzen ditugu, baina batez ere lan egiten dugu gizarteari gerturatzen, gurekin gure zentroetan lan egiten duten emakumezko ikerlari horiek, ez, ikusteko edonor beste edozein profesio bezala hau ere hautatzea posible dela, eta bueno, nahi duenak hori ez dezan baztertu eduki ditzakegun estereotipoengatik edo beste nolabaiteko baldintza batzuengatik. Orduan hortan zentratu izan gara, uste dugu horretan bai egin dela aurrerapena, ez gure ekimenagatik bakarrik, baizik eta otsailaren 11 inguruan egiten diren hainbat eta hainbat ekintza eta ekintza programa beraien ekarpenagatik baita ere komunikabideetan, goaz ginenean duela 7 urte honi buruz hitz egiten zuekin, berria zen guztiontzat, izatez Nazio Batuen Erakundeak 2016an izendatu zuen otsailaren 11 emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna. Orduan, zerbait berria zen, eta ordutik ona bai ikusi dugula aldaketa importantea egon dela emakumezkoen bisibilizazioan, ez? Ez bakarrik fetxa hauetan, baizik eta urtean zehar zientziaren emaitzak plazaratzen lan egiten dugunean, nola guztion artean ari garen baita ere, saiatzen protagonismo parekide bat ematen edozein generotako pertsonei, ez? Eta horrek poliki, tantaka gauzak aldatzen laguntzeko esperantza daukagu, baina ez horrekin bakarrik. Itziar, aipatu izan den beste kontzeptuetako bat, ez, zientziaren nolabaiteko demokratizazioa edo bada, ez, zientzia gizartearen gehiengora da zientziatik kanpo dagoen jendearen o zientziatik kanpo diharduen jendearen gana nolabaitere hurbiltzeko behar hori. Emakumeak zientzian bezalako egitasmoek badute funtzio horretan garrantzi berezia, pixu berezia, ezta? Hortan ere ekarpena egiten du noski izatez, askotan hitz egin izan dugu gure artean kuriosoa dela, baina emakume zientzialariak asko eta asko implikazio handia daukatela baita ere zientziaren zabalkunde horretan, bereien egunerokoan. Oso pertsona aktiboak dira,
beraien ikerketa edo beraien erreferente diren beste alor batzuetako ikerlarien ikerketa gizarteratzen, jendeari gerturatzen, saiatzen, jendeak uler dezan gertatzen ari diren gauzen atzean egon daitezkeen arrazoi zientifiko edo teknologikoak, edo nola zientziak eta teknologiak egin dezaken ekarpena, gaur egungo arazo edo erronka, gizarte erronka nagusienetan, ez? Bai, medikuntzaren aldetik, orain COVID-arekin asko eta asko, ez? Hitz egin da ikuspuntu zientifikotik, ez? Zer da virus bat, nola transmititzen diren virusak, lan pedagogiko guzti horretan ere, bai, emakumeak zientzianek ere egiten dula. Eta hor Itziar, zure bezalako kasuak aipatu genitzake, ezta? Zu aipatu dugu emakumeak zientzian egitasmoko koordinazio taldeko kide bezala aurkeztu zaitugu, baina aldi berean ezik nanoguneko komunikazio arduradun ere bazara, pentsatzen dut zuena bezalako entitateetan komunikazio departamentuek ere gero eta pisu handiagoa, gero eta garrantzi handiagoa izango dutela. Bueno, gero eta handiagoa ez dakit, baina egia da gaudela eta ez da gutxi gure kasuan sortea daukau. Bueno, nik sortea daukat onelako lan bate egiteko aukera izateagatik eta uste dut, zentroak ere badaukala sortea, bere baliabideen zatitxo bat jarri aldezakeelako divulgazio kontuetan. Ez da zentro guztietan gertatzen eta gutxiago estatu mailan, baina bai egia da hemen Euskal Herrian garrantzia desentekoa eman zaiola baita ere zientziaren zabalkundeari, eta hor daude DIPZ-en, CFM-en, Biomagunen, BCBL-en, beste hainbat eta hainbat zentrotan ere zientzia gerturatzen lan egiten duten personak, edo laguntzen dieguna ikerlariei, gure inguruko ikerlariei, beraien ekarpen horiek plazaratzen eta kontatzen, kanalak irekitzen eta ateak irekitzen, ez, gizarteari gerturatzeko. Hori da. Egia da, geroz eta gizarte zientifiko teknologikoago batean bizi garela, denok erabiltzen ditugula gaur egun zientzia eta teknologiaren eguneroko emaitzak eta produktuak, eta orduan uste dugu benetan importantea dela baita ere kultura zientifiko minimo bat izan dezagon guztiok, ez? Horrek azkenean kritikoagoak egingo gaitu baita ere egiten ditugun autu pertsonaletan eta autu profesionaletan ere bai enpresei begira, ez? Eta horretarako uste dugu, alik eta informazio on gehien plazaratzen baldin badugu, hori ere gizartea xurgatzen joango dela, eta horrek lagunduko digula gizarte hobeago bateruntz joaten. Itziar, divulgazio lan horretan, nolabait ere, zuen lanaren arloetako bat edo, izango da, ez? Ikerlariek egiten dituzten ikerketa horietan, haiek erabiltzen duten hizkuntza konplexua, herritarren gehiengoarentzat, konplexua izan litekeen hizkuntza hori, denok ulertzeko moduan jartzea. Lan hori erraza da? Ez da beti erreza, noski ez. Eta gaien arabera, apurtxo bat erresagoa izaten da, gizarteak ulertu ditzakeen gauzetara jotzea, ez? Ez da berdina, atomo batzuen mugimendu zehatz batzuei buruz hitz egitea, batzutan tokatzen dela eta gogorra da. Eta beste batzuetan, egon daitezke, nolabait pertsonekin gehiago konektatu dezaketen gauzak, ez? Inpakto soziala handiagoa daukatelako, esaterako, adibidez, genetikarekin erlazionatutako tratamenduetan eman daitezkeen urratsak, ez? Egia da, zientifikoki oso gai konplexuak direla, baina zubilan hori egitea errazten du, jendeak dagoeneko horren inguruko nolabaiteko ezagutzak badituela, badakiela genetika eta osasuna erlazionatuak daudela, orduan ontzat ematen ditu baita ere arlo horretan egon daitezken aurrera pausoak, eta orduan adiago ere entzuteko joera izaten du, ez? Ez da berdina, baina nik uste eta aurrera egiten ari garela, eta batzuetan gehiago asmatuko dugu, beste batzuetan gutxiago, baina behintzat saiatzen gara alik eta modu xamurrenean azaltzen egiten ditugun kontuak. Betianik lekurik ez, eraikitzeko zerotik hasten den ezer.
Tira Itziar, testu inguru apur bat jarri dugu eta pixkanaka jarriko gara, lehen aipatu dugun bezala, bihar hasi, otsailaren 8an hasi eta otsailaren 17 bitartean luzatuko den emakumeak zientzian ziklo honen nondik norakoak azaltzen. Hasteko, sarreran aipatu dugun bezala, bihar hasiera ekitaldi arratsaldeko 6etan, Intxaurrondo kulturretxean, eta hor, alde batetik titular moduko bat ere jarri duzu, ezta? Zientzia nesken kontua dela, aldarrikatuko duzue. Bai, hori da pixka bat gure leloa duela urte batzuetatik ere, eta biharkoan ere, omenalditxo bat egin nahi genien ekimenean parte hartzen duten emakume zientzialari eta aliatu zientzialari guztiei, festa giroan elkarrekin ospatzeko jardunaldi programaren hasiera, ez? Eta horretarako elkartuko gara Intxaurrondoko kulturretxe horretan, izten ematea gainera zabali dago hiritarrei, oraindikan ere plazatxo batzuk badaude, nahi duenak bertan egon, guk oso gustora hartuko dugu baita ere interesa izan dezaken edonoren presentzia bertan. Eta bueno, ekitaldi horren helburua hori da pixka bat turutak atera eta zarata pixka bat egin elkarrekin, ondo pasa eta esan dudana, ez? Urte hauetan zehar, Bolondres pila batek parte hartu dute, modu beraien lana egun batzuetan alde batetara utzi eta gizartearentzako ekimenak eginez, eta beraiei eskerrak emateko modu bat ere bada, egunero saiatzen gara eskerrak ematen, baina bihar ere horrela hasi nahi genuen aurten. Emakumeak zientzianeko hainbat ikerlarik, Alaia Martin Etxebeste bertsolariarekin solasaldi bat izango dute. Ez dakit, solasaldi horren inguruko zerbait nondik norakoren bat edo aurreratu daiteken, Itziar? Bueno, batez ere nahi dugu beraiekin solastu, beraiek pixkat hasieran galdetu didazuen horren inguruan, ez? Nola ikusten duten euren burua zientziaren esparruan, ikusi alduten norantzko honean goazen uste duten, eta pixka bat beraien gonbidapena ere luzatzea ingurukoei, beraiek egindako autu hori egiteko gogoa badute ere, bidea zabaltzen saiatzen ari garela, esateko. Itziar, gero aipatu dugu, otsailaren 17 bitartean, egunez egun izango direla ekitaldi ezberdinak, eta hor, harreta deitu diguna, edo ikusi dugun beste gauzetako bat izan da, ekintza bakoitza nolabait ere publiko zehatz bati fokalizatuta dagoela. Bada hori, nolabait ere modu bat, mezuak modu oso zuzenean publiko zehatz bati bidali alizateko? Bai, nik uste dut alde batetik bilaketa erresago egiteko, 50 ekintzetan zehar azkenean bakoitzak bere interesekoa edo berari hobekien egokitzen zaiona topatzea errazteko, baina baita ere ekintza horiek pentsatuak daudelako publiko zehatz horientzat, ez da berdina hitzaldi saio bat egitea, zientzialariak atzo eta gaur bezalakoa, pixkat publiko orokorra dagoena, baina agian ez dena haur txikientzako formatorik egokiena, alderantziz, ginkana bate prestatzen familiarekin eta larun bat goiz bat familian zientziaren inguruko hausnarketa bat egiteko aukera ematea, ez? Orduan, horrexegatik daukagu eta baita ere hasieratik eduki dugulako nahiko argi, publiko askoren gana iritsi nahi genuena, azkenean ez delako bakarrik txikiak konbentzitzea zientzia egiteko, baizik eta gurasoek ikustea hori ere etorkizuneko lanbide on bat izan daitekela, edo esateko beraien ingurune osoak ere autu horiek ondo ulertitzaten, eta beste guzti horiek dauzkaten estereotipoek muga jarri ez dezaten, ez? Eta horrexegatik egin izan dugu horrela. Entzulei esango diegu bide batez, emakumeak zientzian.eus webgunean hortxe dutela, egitarau osoa kontsultatzeko aukera, egunez egun leku bakoitzan izango diren ekitaldien inguruko bilaketak ere egin ditzakete, eta Itziar, lehen aipatu dugun kontzeptutxo batera itzuliz, zientziaren demokratizazioaren inguruan aritu gara, eta familiei zuzenduriko ekitaldi mota horiek egitea ere bada nolabait ere demokratizazio ariketa moduko bat?
Bai, uste dut baietz. Bueno, nik uste dut publiko osoarentzat. 50 urtetik gorako emakumezkoentzako tailerrak ere egiten ditugu eta uste dugu hori ere badela, ez? Azken finean, kultura zientifikoa beraiek hartzen baldin badute, beraien inguruan edatzeko gaitasuna ere izango dutelako, ez? Eta horren inguruan beraiek daukaten badakizu, azkenean gaur egun familia oso modu zabalean ulertzen da eta aurrek pasatzen dute egunean denbora asko eskolan, baina baita ere denbora asko aitona amonekin, familiako beste kide batzuekin. Orduan, guztiak pixka bat trebatu eta formatzen baldin badira eta batez ere interesa sortzen baldin badiegu zientziaren esparruarekin, hori ere beraien inguruan dauzkaten gaztei helarazteko gai izango dira, ez? Eta hori da pixka bat helburua. Demokratizazioa, programa azkenean zabalik dago guztiarentzat, doako ekintzak dira, askotan ikerlariek modu, esan dugun bezala, modu bolontresean egiten dituztenak baita ere, eta oso importantea da, ez? Azkenean, zientzia elite baten eskuetan baldin badago bakarrik, gizarteak berak ezingo du erabakitze prozesu horietan parte hartu, ez? Eta erabakitzeko gauza asko dauzkagu gizarte bezala. Pauso laburrez ikusi zaitut. Bueno, Itziar, sarreran, hasieran aipatu dugu, biharko ekitaldi, sarrera ekitaldi horretakon izango denaren ingurukoak aipatu ditugu, baina sorpresatxo bat ere baduzu, ekitaldi horri begira, eta guk aurreratuko dugu zerten, eta gero zuk azalduko diguzu. Izan ere, nolabait ere, egitasmoaren ereserki moduko bat edo egin duzue, eta Janus Lesterrek ertzak izeneko abestia egin du, eta zuen hitzak aipatuko ditute, Jokin Pinatxo buru duen taldeak kausaren aliatu modurera aurkeztu duzuenak egindako abestia. Konta iguzu honen ingurukoak? Janus Lesterren Joki Pinatxo ari da ikerlaria da, bera orain doktoretza tesia egiten ari da materialen fisika zentroan. Eta, duela urte batzuk emakumeak zientzian egitasmoan egiten ditugun ekintzetan, parte hartu izan du, berak, beste ikerlari batzuek bezala, ez? Eta iruditu zitzaigun aurten erritmo pixka bat jartzea polita izango litzatekela, bera ere oso presa agertu zen hasieratik, eta elkarrekin abesti bat prestatu dugu, bere lana da batez ere, baina gu pixka bat ere zertzela da batzuk eman genizkien mezuen inguruan, eta egia esan oso prozesu polita izan da, eta guri emaitzarekin ere oso pozik gaude, así que desiatzen gaude bihar gainera zuzenean joko du, Intxaurrondoko kulturretxean, eta desiatzen gaude datzan hasteko. Hartu eskua, egin utzi lekua, ikus senti gure naia. Apur zuntxi arkua, hau da gure patua, ikus senti gure naia. Mozu ditzagun ertzak, emandako ezetzak, irekiarreak. Aukera baten entzat, mugari gabe behintzat, argitu ametsa. Janus Lesterren ertzak abesti honekin, Itziar Otegi Feliz, emakumeak zientzian egitasmoko koordinazio taldeko kide eta Zik Nanoguneko komunikazio arduraduna ere agurtu behar dugu. Itziar, abestiaren amua jarri diegu gure entzulei, lehendik ere, nahi bazuten ekoa motibo, emakumeak zientziaren ekitaldietara joateko, eta zuk aipatu duzu oraindik ere biharkorako badera lekurik, beraz, gure entzulei hemendik gonbite eginez, agurtuko zaitugu, mila esker, emakumeak zientzian egitasmoaren ingurukoak agertzeagatik, eta beste bat arte. Mila esker zuei, arte Julen. Izan ondo agur. Beti esnatzeak eta argitzeak zabaltzen ditu bideak. Mugak apurtzeak. Eta Jokin Pinatxoren Janus Lesterren ahots indartsuarekin agurtuko dugu guk gaurkoa. Julen, arratsaldeko 6ak hortxe bueltan ditugula.
zurekin ez dakit urrengo itzorduan noiz daukagun ere. Laster izango da, berandu. Laster izango da. Eta zuekin entzule, ondo bidean bihar arratsaldeko 4:05 ikusiko dugu elkar hementxe, naiz irratian, bigarren kafean. Izan ondo, eta gozatu kantuarekin. Keep calm and bigarren kafea.